Bueno, ya udalbatzarrere hasikeri emango jako, ja 2008ko urtarrilaren 23an egingo dan udalbatzarrari, hortako ba, kuruna dago, ez, beraz, zinegotzi guztiak dagozalako udal proposizioa osotzen da benak. Lehenengo puntua da, beraz, gaixarretako lehenengo puntua da, 2019ko zebendiaren 28an egindako ohiko bilkuraren akta onetzi ala behar balitz. Bueno, atia da, zinegotzi guztiai bialdu jaken, da, hortak, ba, aldeko botoak. Ba, hau batez onartzen da 2019ko zemendiaren 28ko akta. Bigarren puntua da 2019ko abenduaren 19an egindako aparteko bilkuaren akta onestea. Hau batia be zinegotzi guztiari bialdu jaken, aldeko botoak. Aho batez onartzen da 2019ko abenduaren 19ko akta. Gero hirugarren puntua da alkatetzaren dekretuaren barri emon. Bueno, hortako ba, irakurringo daz dekretuen ba, izenburuak. Hirurehun da laurogeita hemeretzigarren dekretua da putxiak egiteko udal baimena ematea. Laurehungarren dekretua da 2019koa udal erroldan baja ematea. Laurehun da batgarren dekretua da bebai udal erroldan baja ematea. Laurehun da bigarren dekretua da 2019ko haize bolada kaltetu dagoan frontoiko estalpeko elementua kendu eta sendotzeko lanak Montajes Hermanos García SL enpresei esleitzea. Laurehun da hiru da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da lau da kredituak gaitzeko ebazpena, laurehun da bost da nominak ordaintzeko ebazpena, laurehun da sei da zergen itzulketa kopuruak, laurehun da zazpi da udal erroldan baja ematea, laurehun da zortzi da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da bederatzi da obligazioen ordainketak onartzea, laurehun da hamar da obligazioen ordainketak onartzea, laurehun da hamaika da obligazioen ordainketak onartzea, laurehun da hamabi da obligazioen ordainketak onartzea, laurehun da hamairu da obligazioen ordainketak onartzea. Laurehun da hamalau da erreklamazio bat baiesteko ebazpena, laurehun da hamabost da fakturak atzera botatea, laurehun da hamasei da fakturak atzera botatea, laurehun da hamazazpi da kredituak aldarazoteko ebazpena, laurehun da hamazortzi da megafonia lagatzeko baimena, laurehun da hemeretzi da kontratu txiki bat esleitzea, laurehun da hogei da kontratu txiki bat esleitzea, laurehun da hogeita bat da Gaueka Herri Kirol Klubari baimen ematea estatutuetan Bakioko Udalaren kulturetxeko lokala klubaren egoitza sozial modura itatzeko. Laurehun da hogeita bi da legezkotasun urbanistikoa abesteko prozedurari egitea. Laurehun da hogeita hiru da zergen itzulketa kopuruak. Laurehun da hogeita lau da motor slow egiteko gara baimena. Laurehun da hogeita bost da eskola agenda diruz laguntzeko ebazpena. Laurehun da hogeita sei da megafonia lagatzeko baimena. Laurehun da hogeita zazpi da hiru behargin kontratatzea, laurehun da hogeita zortzi da udal larri lantaldeko beharrin baten kontratazioa, laurehun da hogeita bederatzi da udal lantaldeko beharrin baten kontratazioa. Laurehun da hogeita hamar da administrari laguntzaile baten kontratazioa, laurehun da hogeita hamaika da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da hogeita hamabi da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da hogeita hamairu da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da hogeita hamalau da udaltzain bateri bitarteko funtzionario modura baja emoteko ebazpena, laurehun da laurogeita hamalau bis da nominak ordaintzeko ebazpena, laurehun da hogeita hamabost da udaltzain bateri bitarteko funtzionario modura baja emoteko ebazpena, laurehun da hogeita hamasei da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da hogeita hamazazpi da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da hogeita hamazortzi da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da hogeita hemeretzi da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da berroi da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da berrota bat da San Silvestre egiteko udal baimena, laurehun da berrota bi da bost egiteko udal baimena, laurehun da berrota hiru da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da berrota lau da obligazioen ordainketa onartzea, laurehun da berrota bost da fakturak ontzat emoteko ebazpena, laurehun da berrota sei da fakturak ontzat emoteko ebazpena, laurehun da berrota zazpi da lokal baten kontratu luzatzeko ebazpena, eta laurehun da berrota zortzi da obligazioen ordainketa onartzea. Bueno, azalduteko, dakargu zen dekretuen artien, dau laurehun da bigarrena, Montajes Hermanos García SL enpresari kontratu txiki bat indako urgentzia frontoiko teiatua konpontzeko, orduen, azaroaren hiruen egon diren aizeteak direla eta, ba, bueno, bi fasetan indoguz konponketa lanak, lehenengoa izen da, oneri kontrate dakiena, dala apurbet, apurtuta egondan teiatue, aseguretako, beraz, frontoie erabiltzeko, arriskurik ez egoteko, aukera aukiteko,
herritarrak erabiltzeko, eta orain martxan ipingo duguna da, baia teiatua konpontzeko, eta baita be, bakeako karpa barriro berrezartzeko, edo aterpe bat berrezartzeko, prozesueri hasiera emotea. Baina, bueno, kontratu txiki hau da, teiatu hori aseguretako, eta, bueno, jenteak erabili ahal izateko, ba, presteukiteko frontoie. Laurehunda emeretzi garrana da, Argibide Sozial y Deportiva SL enpresari eginako kontratu txikia bakio mugi programan koordinatzeko eta asesoramentoa emoteko, hori 14.480,07 euroko kontratu bat izan da, eta honek bebai, ba, bueno, urtean zehar diru laguntza deko, bat egin gendulako nagusien, nagusientzako lagunkoia den irien, sarearekin edo. Gero, 420. Dekretua da, Improvistos Creatividad Territorio SLL enpresari kontratu txikia egitea, eta hau da, San Juanera doazen bizitarien mugikortasuna hobetzeko proposamena edo lana egiteko kontratu txikia. Hemen kostua bebai da, 16.456 eurokoa. Gero, 404. Dekretua da, kreditu aldarazpen bat, gaikuntza bat egiten da, eta kreditu aldarazpen honen bitartez egiten dana da, beste erakunde batzuetatik jaso dugu izan diru laguntzak aurrekontuen sartzea. Eske irudiak arazo bat dago PowerPointan, bai. 417. Dekretua da, beste aurrekontuaren aldarazpen bat, eta hemen egiten duguna da, remanentetik diru bat ataraten dugu, municipalan kotxe antzako diru bat aurrekontura igoteko, kotxe bat erosi ahal izateko, dirua igon ahal izateko, kontenedorak erosteko dirua aurrekontuan eukiteko, eta bestalde batetik, hori, gaztelugatzera datozen bizitariek, bizitare mugikortasuna edo aztertuko deuen plana edo kontratatu ahal izateko dirua eukitea. Eukiteko. Ta gero, 407. Dekretua, dala, badauz 407. Dekretua, eta beste hainbat bebai dauz, eta honek egiten deurena, edo referentzia egiten dutxie, eskualdeko enplegu planari, eta eskualdeko enplegu plan honen bitartez, brigadarako bi pertsona kontratatu dira hiru hilerako, eta administratibo bat bebai, beste hiru hilerako. Orden, honek dire, komentetako, eukio guzan, dekretua. Hortako urrengo puntua izango da, 2019ko ekitaldiari jaoko udal aurrekontuaren ebeterazpen egoeraren barri emon urriaren 31 arte jaokonez. Bueno, hemen bebai, dokumentazioa da barri emon onartu biharra ez dago, agiriak aurkeztu jak, ezo bieldu jak zinegoziari, eta da, egiten da, ba, temporadako aldi baterako, horrek moten diaz, parte poten da honen egoerari buruz. Bai, eta bueno, aurrekontuaren ejekuzioa urriaren 31an, ba, izen zan ingresoatan ondino, ingresatu barik egon da, egon dire, 1.771.245,7 euro, eta gastatzeko 2.140.119,02 euro. Orduan, diferentzia, urrian positiboa izen da, 668.873,75 eurotakoa. Bosgarren puntua da, hirugarren hilekoari jaokosan bataz besteko ordainketa EPEaren eta 2019ko 36. Berenkortasun txostenaren barri imon. Bueno, hau bebai da, hiru hilero plenoari honen barri imon behar dako, eta bueno, da bakarrik neurri bet jakiteko morosidadea badekogu ala ez. Orduan, ez dekogu morosidaderik, hemen esaten duenan arabera, 671,74,7 euro arteko fakturak ordaindu dire, eragiketen ratioa 0,49 da, eta gero, bataz bestekoa 0,76. Orduan, bueno, honek dire azkenien neurketa batzuk egiten direna, arlo ekonomikoan eta
kontu eman behar dakona, bai, plenoari, eta gero egunera be bai, igoten dire. Bueno, seigarren puntua da, klima aldaketara egokitzeko plana onartu ala behar balitz. Bueno, aldaketa klimatikoari dagokionez, udaletxe honek 2019ko irailean emergentzia klimatikoa deklaratu zeuen, orduan, hor hartu genuen konpromisotariko bat izen zen, ba, aurrean dekogun edo bizi dugun aldaketa klimatiko oneri aurre egiteko edo gokitzeko, ba, udalak plan bat egingo zeuen konpromiso hartu zeuen, ez? Orduan, orain dakarguna da, egindako plana, orain toketan daskuna da, plan hau onartu, aukestute dau batxordietan, orduen, dakargu aprobetako, eta ja, onartute deko gunien, falte daskuna da, barriro be, bakioraiki edo koordinazio batxordietan, plan honen jarraipena egiteko, kronograma bat diseinatzea, eta azkenien, udalak urrengo hilietan egingo deusen edo hartuko deusen neurriak zeintzuk izango diren erabaki, eta berri emon eta horreri jarraipen bat egin. Orduen, plan hau, hori azkenan egun da piku horriko plan bat da, baina orain toketan daskuna da agon hartute, baina urrengo hilabeteetan egingo dugusan ekintza desberdinek badanon artean zehaztea, aukeratzea, lehentasuna emotea. Bueno, beraz, klima aldaketara egokitzeko plana onartzaren aldeko botoak, aho batez onartzen da. Gero, zazpigarren puntua da, gardentasun arloan 2020an emon beharreko urratzak zehazten dauzan kronograma onartzea. Hala behar bat. Bueno, amende, EHUk, azterketa batin zegoen, bakizoko udala egoeran ganien, gardentasunari dagokionez adierazle batzun ganien, eta orduen hortik abiatute guken behar dugune da txosten hori hartun eta eguneratu gardentasun arloan dekogun informazioa eta orduen hori landuteko koordinazio batzordien bitartez erabaki dugu landuko dugule eta lehenengo gauzein gendune izen zen Bizkaitik egaz bat hartu, Bizkaitik dekolako gardentasun portalan kudeak eta orduen hor EHUk plantietan dauzen adierazleen artien eta eurek dekiesan artien egitura oso bateratu bet eukiko dugu eta kronograma horretan plantietan dugune da, baina behin egitura hori aztertut eta ikusitze eurek proposatuten dozkune dozkuena ondo dauela gure adieraz lorre bere txertatuteko, kronograma horretan plantietan dana da adieraz lebakotzak ardura duen beteki behar duela, gero hori langile kasalkarbanatu behar dugu, langile kemongo dozkuelako bertan txertatuko duen informazioa, eta horregaz hasiko gara gardentasunan portal barri behet osatuten. Torduen plantietan dugune da, urtarrila otxaila hartien, lanketa hori egitie eta ja martxoan webgune hori martxan imintie. Eta hortik aurrera, gainontzeko adierazlekaz lanien hastie. Ze hor, bai plantie direna da, lehentasun batzut dauzela adierazle horretan, horretatik abiatuko gara, eta gero hori izango da, ziklikoa, ez? Eguneratu inbiarko dire horrek, erabakin beharko dugu zenbatero eguneratuten diren indikadoreak, batzuk urtero, beste batzuk iruilero, hori dana landuko dugu, hori martxotik aurrera ingo dugu, lehenengo fase honetan, lehentasunezkoak izen direnak eguneratuko dugu, portal barri horretan, eta gero apurka-apurke lan horrega segiduko dugu. Orduan puntu honetan inber dugune da, hasikerako 2020ko lehenengo iruileko horretarako plantie dugun lehenengo kronograma hori onartuti. Bueno, emite, bai, ados nau, bakarrik aportazio modure guri zendote osotu esaten, bueno, gardentasun betetxe mailari buruzko auditoria egitea gure taldeak eskatu zegoen, bai, izen izan ja 2018an. Bai, bueno, engendun eskaera hori gure eritxiz informazio falta ikusten izen gendune webgunean,
Orduen, ba, esan dozu modure, unibertsitateak indako txostenan hori agertzen da, indikadore batzuk ez direla betetzen, eta, bueno, ba, emetik aurrera kronograma horregaz, horretariko indikadore asko betetuko dire, ganera antolaketa berabe webgunean hobetu ingo da, jenteak hobeto ulertu deizen, eta beraz, ba, ados gauz horregaz aurrera jarraitzea. Emetik aurrera, ba, jarraitu inbarko dugu zelan doazen betetzen eta zeintzu falta diren, bai, bueno, oso txen joango gara. Beraz, eskerrik asko. Bueno, beraz, garritasun arloan 2020an emon beharreko urratzak zehazten dauzan kronograma onartzaren aldeko botoak, aho batez onartzen da. Eta, bueno, gero urrengo diaz, eskaerak eta galderak. Galdera bat edo, gero uste dut, ez dudala karta bat holan bakeako txetara esaten zelan batxarra egongo da notxaren lauan, ez da ordu batetan. Zergaitik da ordu batetan? Jenteak esaten dugu zergaitik dara ordu batetan? Ah, ba, guri ez dazkun aire kejarik, Geusile da, claro, batxar hori egiteko koordinatu behar genduzan arkitektoa eta abogadue. Orduen, xa, bakotxak azkenean bere agendadeko eta holan erabaki gendu. Gente asko zan hori lanean dagoela eta, claro. Claro, argi dauena da, xa, niri aiege daztez, bueno, indotatxo berba, telefonos mutil bategaz eta gero beste batek bebai, imeia idatzi zosten, jakin aurretik segun izango zen, Eta gure, txanik komente dutzi dana da, gure helburua da, batxar bat egitea, oza, alik eta jende gizen batxar horretara etortiko. Baina horrek ez deukentzen, oza, jentea ezin bada etorri, edo arazoak bada, oz, edo jenteak interesa badeko, lo que sea, oza, udaletxera etorri aldire. Eta guk zitak emongo duguz, etorri ezin da, jente horreri, kabide be bai emoteko. Baina ez dugu jaso, oza, de hecho, administradoragaz, oza, lehenengo behitu pentsa dugu, hemen izin aldala. Hombre, jendea dago esaten, jode, ba, zara kordu bat, ez dago esaten, zer gaitik aldatu edo aldatu beste ordu batera, jendea dago esaten, zara kordu bat, ez dago esaten, Holanda eta listo, ez dugu, bai, karo, ezin da aldatu ordu hori? Ez que ez tozku eskatu ino. Osa, gure hori esan niri... Bakio bai eskatzen da orain, ia albada atxaldera pasa. Claro, baina geusie da. Osa, nik hori orain koordine berdot administradora gaz. Porque bera da dekona kontaktoak. Bale, alda saldu eta esan, oie, igual... Osa, baina gutxutena esan da, ni pareko naz bera gaz kontaktuen, baina berak ez tozte esan kejari jaso deuenik. Ja, ja, ja. Orduen, osa, aldogu... Aldogu ipini bi konvokatoria, baina, klaro, guk hori administradora mitartez jaso behar dugu, porque, de hecho, bera komprometidu da deialdi hori zabalduten, orduen. Guri izate madozko administradorak, mesedez, ipini beste deialdi bet, saiatuko gara. Eta administradora hori hori zer jarri dugu? Ez hori guk ipin dugu. Azkuek. Klaro, koordinetako egon behar direnak, oza, benetan importanteak direnak, bilera horretan eskaragu, dire, abokatua eta arkitektoa. Guk ikusten genuen, ja egin behar dara. Administradorak eskatu zozkun, 10 eguneko marke. Busoniez, oza, komunikazioa, ailege alizateko egunean. Orduan, klaro, oza, eukidogun, aliketarinen, egiteko eukidogun aukera, hori izan da. Baina ez, oza, ez da gure agenda. Da azkena teknikoen agenda, bai. Baina, bueno, guk ez deku inongo arazorik, bigarren, oza, ikusten badugu, lehenengo deialdi hau, ba, jente asko lotu dala kanpoan, ingo dugu beste bat. Oza, hor ez da arazorik. De hecho, badaki, ba, hori ez, ba, kontaktoan ipini direnak zuzenean gugaz, ba, igual ez datoz bilerara, porque ja, bueno, más o menos, emondotxegu ez asalpenak, batek sententzia bebai eskatu zozkun, bidali dotxegu, oza, gure hote esan, batxarra da udalak egiten duena, alik eta jente, oza,
ba, bueno, badakigulako ezinego bat sortu dela, eta feedback hori egiteko. Baina ikusten bada, bigarren deialdi bat egin behar dela, koordineko dugu. Baina iruditzen zaizkun importantea, ja egitea. Ja. Ba, bai, bai. Ze, xa, badakigu ezin egona dagoela. Eta lapur bat jendea lasaitzeko, ba, ja egitea. Baina hori, inkluso, bilera horretan, plantian da, oie, ba, kexak jaso doguz, segaitik da ordu honetan, bueno, pues aldatzen da. Baina ez dugu jaso zebez bere partetik, orduan, karo, edo beraga zeiten dugu berba, edo ni deitu alutze bize, eta esan, oie, eta tantie. Abogatuek eta jendea... Karo, atxeratzen gogen, ke? Bai, be bai aldire zetorri atxaldean, be, hurek, bera jendea zelan... Depende, karo, depende. Depende, ez que hori dana koordinen bar dugu, klaro. Eta koordinaren duen, egun horretarako, sadako urgenteen egin altzana eta libre ontzan egune. Bale, bale. Ikusi ia zelan aldo zuen nahi, edo ia zer esaten dena. Eguri, hiru esan dozku. Eta hau geur jaso da, be uste dut, ez da, edo nos... Bueno, jaso de bere geur, baina egia da, administradoragaz asko ipindirela kontaktuan, oza, eta administradorak ja adelante txien. Ze, ne administradoragaz nik ineben berba, martitzen ea. Orden ja, martitzenetik, jakin dut. Martitzena, atxo, eur, bueno. Adibidez, atxo eneuen nik berba mutil honegaz, eta ja berak jakin zegoen egun horretarako gondalako moketa. Baina, bueno, igual oingo egunetan bidaltzen dutxie administradorari eta administradorako, oie, edo egiten duguz bi buelta. Eta egiten duguz, oza, ez deku problemarik. De hecho, igual, hobeto da, bi buelta egitea, porque berrun da berrota mar persona dire. Oza, baina, bueno, joango gara baloretan. Oza, hau da, bebai da lehen engualdie. Olako zo zer planteatzen dugune, orduen, ba, bueno, izen da, ber, ba, godu honetan ipinten dugu. Harinarin baten, eta gero ikusiko dugu zelan urtetan da. Bale, bale. Amaitu zate boten da. Zer fin. Baina.